izan ziren. Ondo paseu jaize eta osasune. Ondo paseu jaize. Felices fiestas a todos. ¡Buena Guernica! Amaitu dira Gernikako jaiak, 13an hasi ziren kontzertuak, Kolpeka eta Felin eta baita zestapuntako Gernikako Gran Slama aurrefinalak. Abuztuaren 14an txupina egon zen, besperadaren eguna izan zen, janariak egin zituzten kuadria osoak, eta baita ere jaialai frontoian ordubietan nazioarteko zestapuntaren amaiera eta sari banaketa izan zen. Andra Mari Elizan 7:30 elizkizuna egon zen, eta pregoia 9:00 gutxi hasi zen txupinazoa eta jaitxiera. Makasaga musika elkarteak eta dizkideak txaranga egin zuten, erraldoi eta buru handien konpartsa egon zen, eta kontzertuak egon ziren Pasileku eta San Juan Ibarran. San Juan Ibarran gozuen salsa eta Pasilekuan Dientes de Luna zein Osabi. Abuztuak 15ean, Diana txapelketa gonza, mesa nagusia, gargantua umentzako, euskal kantak ere, eta arratsaldean, 4:00 Goitxiberaren jaitxiera, Lumotik Merkurio Iturriraino. Arratsaldez ere, 5:00 erraldoi eta buru handien konpartsa gonzen, familientzako txokoa, bertsolariak egon ziren bebai 7:00 Lili Beltxo elkarteak antolatuta. 7:30 familientzako ikuskizuna egon zen, pailazoak hain zuzen ere, 9:00 gutxietan erraldoi eta buru handien konpartsa, eta kontzertuei dagokionez, The Clams eta Merina Grisen txanda izan zen abuztuaren 15ean. Abuztuak 16ean berriz, familientzako txokoa, gaztentzako txokoa futbolin txapelketa, gaztentzako txokoa ere apar jaiarekin, 6:00 erraldoi eta buru handien konpartsa, familientzako musika emanaldia Txiki Roke taldearen eskutik, 7:00 ere sakatu elektrotxaranga egon zen kalerik kale, 8:30 Larrain dantza herrikoia egon zen, Elai eta Busturialdeko gaiteroen taldeen eskutik, eta zu artifizialen eguna izan zen abuztuaren 16ean, Balezea pirotekniaren eskutik. Kontzertu dagokienez, The Riff Trackers eta Susan Santosen txanda izan zen. Abuztuaren 17ean berriz, Mozorren eguna izan zen, familientzako txokoa egon zen apar jaiarekin, gargantua ere bai, kitu taldea egon zen kalerik kale, Sarroketxuko Mozorren desfilea egon zen arratsaldeko 7:00, gero Tukatukada batukadaren txanda izan zen, kalerik kalea leitzeko, kale antzerkiare bai, Orzmuga teatroarekin, eta kontzertuak egon ziren, bai Eskabadora, Porko Bravo, zein Urrats taldeak. Susko zezena ere egon zen, eta baita kulero, faja, tanga eta gantzontziloa lasterketa. Eta amaitzeko abuztuaren 18ean, familientzako txokoa egon zen, herri kirolekin, hartu tiraketa egon zen Gernikako arku tiroketaren eskutik, familientzako txokoa ere bai, apar jaian, gargantua, kitu taldean, jubilatuen briska eta mus txapelketaren finalak, familientzako txokoa, gaztentzako txokoa, herri kirolak eta txokolatada, Oliver Magoa eta bukatzeko ut taldearen kontzertua egon zen San Juan Ibarra plazan.